proposamen berritu batekin azalduko gara euskal gizartearen aurrean eta ez da proposamen berritzailea bakarri baizik eta lantalde berri batekin, ezta? Eusko Alderdi Jeltzaleak entzuketa prozesu bat egin zuen, entzunez eraikiz deitu egin genuena, hortik gatoz, horretik hainbat erabaki hartu dira, horregaitik ba, esate baterako aldaketa batzuk ere egin ziren belaunaldi berri batekin udal eta foru hauteskundei begira, eta gaur da eguna bi emakume dauzkagula aldu nagusia dienak eta proiektu berri batekin hartu zienak euskal gizartearen aurrean eta orain euskal hauteskundeak etortzeko diren momentuan ba, legebiltzarreko zerrendetan ere belaunaldi baten pixkat irudi berria ere badaukagu. Hau da, euskal gizartearen bilakararekin bat eitea gure ustetan proposamen berri batekin, belaunaldi berri batekin honen herri honen lidergoa berresteko. Guk orain arte alderdi bezala sozer erakutsi behar baldin badugu izan da nire uste apalean kudeaketarako gaitasuna. Eta horrek ekarri gaitu gaur daukagun ongizatea eta bizitza kalitatea nolabait lortzera eta hor daude egindako politika ezberdinak, politika ekonomikoak, industriarekikoak, gizarte kohesioari begira, hezkuntza eta bar eta bar. Eta baita osasunarena ere. Osakidetza osasun sistema oso ona da, baina arazoak daude eta arazo horiek konpontzeko helburua markatu egin nuen lehentasuna emonez eta horretara dedikatuko gara, ambizio horrekin, guk pentsatzen dugulako altxor bat daukagula osasun sistemarekin eta osakidetzarekin, baina badaudela gauza batzuk egokitu behar dienak, hobetu behar dienak eta horretara fokoa jarri nahi nuen eta horregaitik horretaz hitz egin nuen. Nik uste dut importantea dela proiektua partekatzea herritarrekin eta momentu honetan proiektu horren inguruan badaude nire ustez bertuteak dienak baita egun ingurune marerekiko dauden hobekuntzak eta horiek saiatzen ari gara partekatzen gizartearekin eta Busturialdeko herritarrekin, ez? Hortik etorriko direlako ba, lur kutsatuak rekuperatzeko aukerak etorriko direlako marisma batzuk rekuperatzeko aukerak eta bar. Bueno, nik uste dut hor badaukagula lana egiteko eta erakundetatik gizartearekin partekatzeko onurak daudelako proiektu honen inguruan, onura asko.